Euskararen etxaia, epailea, Euskararen etxaia, Euskal Herria, Euskaraz, Euskaraz, Gizinaiugu, dar ez da bizi, Euskaraz, Euskarafobia, ez da justizia. Hemen gaude Nafarroko Administrazio Auzitegiaren parean, hau da, hemengo, bueno, hemen ez daude epaileak maikideak dira, baina bueno, epaileen antzeko figura bada eta bueno, hemengo maikideek behin eta berriz kendu dituzte lanpostu elebidunak Nafarroko eremu mistoan, ez? Kendu dituzte lanpostu elebidunak Atarrabian, Antsoainen, Orkoienen, Zizur Nagusian eta bueno, azkenek urtetan ari da bata bestearen atzetik ba, lanpostu elebidunak kentzen edo euskararen merezimendua kentzen. Navarra Sumak edo UGTek adibidez hori sistematikoki jartzen dituzte rekursoak eta hemen atzean dudan Nafarroko Administrazio Auzitegiak sistematikoki ematen dira arrazoia. Orain dela urte batzuk etzen hain muturrekoa, baina orain ja sistematikoa da, beti arrazoia ematen diete Navarra Sumari, UGTeri edo errekursoa, euskararen kontrako errekursoa jartzen duen orori. Eta gainera, bueno, ba, euskararen legea ez zaigu gustatzen, baina euskararen legeak bermatzen du ahalmena ematen die eremu mistoko udalei, ba nahi dituzten lanpostu elebidunak jartzeko edo nahi dutenean euskara merezimendu gisa baloratzeko. Eta ba hori Nafarroko Administrazio Auzitegiak bueno, euskararen legea bera urratzen du. Beraz ari da euskararen kontra, udalen autonomiaren kontra eta baita euskararen legearen kontra ere, bueno, harrigarria bada ere. Eta bueno, mugitu behar dugu, borrokatu behar dugu, bestela euskararen etxaiek segituko dute berdin eta euskararen berreskurapena eta normalizazioa eragozten praktikan.